askapenatik ere brigadak antolatu ditu. Aurtengo leloa da elkartasun internazionalista antolatu. Testu ingurun kokatu beharra gala, ez? Non krisialdi momentu baten kokatzen gan. Alde batetik kapitalismo berak, ez? Birproduzitzeko ezinbeste dauzkila krisialdia, ez? Eta ikusten du ezin dela modu isolatu baten hartu, ez? Ba, guain Ukraina eta Errusiako gatazkan arira, ba, modu hola, aleatorio baten sortu den gauza bat bezala ezin dula ikusi, ez? Hau da, kokatu harra daukiula, ba, sistema kapitalistak ezinbesten daukin ezaugarri bat bezala, ez? Hori alde batetikan eta gero beste alde batetikan pixkoat Ameriketako Estatu Batuen hegemonian krisialdi bat, ez? Non aldaketa bat ematen nahi den mundu mailako botere edo hegemonia horren baitan, ez? Eta bere kontrola mantentze aldera nolabide ofentsiba imperialista batzuk garatzen nahi den, ez? Guretzat zer da internazionalismoa, herri batek askapen prozesu bat ematen duenen, ezinbestekoa daukila beste herrin askapen prozesuk eta babestea, elikatzea, ez? Zentzu hortan, dela ja sei hamarkada edo gehiago Che Guevarak esan zuen, ez? Elkartasuna dela herrin arteko xamurtasuna. Eta horren adibide izan da, azkeneko hamarkadatan Euskal Herritik nola ehundaka eta ehundaka militante joan dian, ez? Munduko beste txokotara, beste herritara, bertako herri boteren espresio desberdinak ezagutzera, ez? Eta prozesu iraultzaile ezberdinak ezagutzera, gero bueltan Euskal Herriko prozesu iraultzailea elikatzeko asmokin, ez? Eta ez hori bakarri baizik eta nazioarteko herri langileek ere babesteko eta auspotze aldera, ez? Ni egon nintzen Italian 2017 urtean eta brigada honen berezitasunetako bat da Euskal Herriarekiko elkartasuna elikatzera zoazela. Hitzaldi pila bat eman genituen, ez bakarrik irekiak publiko orokorrari, baita ere konfiantzazko militante horiekin. Eta gu konkretuki egon ginen Italia iparraldean, HT-aren kontrako mugimendua ezagutu genuen lehendabizi. Eta gero herri boterearen espresio ezberdinak ezagutu genituen eta herri mugimenduaren antolakunde asko. Ni Venezuelan egon nintzen 2022an, aurreko udan, eta egon gin ezagutzen Venezuelako mugimendu komunala. Izan ere, askotan aurkitzen dugun Euskal Herrian, da informazio asko manipulatuta egon daitekena komunikabide hegemonikoen aldetik. Venezuelako esperientzia maila pertsonalian oso garrantzitsua izan da. Politikoki aktiboa nazen einean, nire praktika politikoa, baita teorikoan ere asko aberastu duelako. Gainera igerri duena izan da, hemen aktiboa nintzen, baina igerri duena da, bueltan askoz ere aktiboago egon naizela. Bolibiara joan nintzen, brigadista gisa. Guk izan ginen, lehenengo brigada joaten ginena estatu kolpearen ondoren. Orduan gure lehenengo egin beharra zen ikustea nola eman zen estatu kolpea, nola bizi izan ziren ondorioak eta gero nola berreskuratu zen Bolivia. Eta gero mailan pertsonalean nik esango nuke brigadista bezala joatea oso aberazgarria dela. Alde batetik ez delako berdina historia edo politikari buruzko liburuak irakurtzea edo berriak entzutea edo bertara joan, hor kokatzea eta politika eta historia hori egiten duten pertsonen historia ezagutzea edo beraiek berak kontatzea.